Oporretan joaten garenean, ohiko izaten da bisitatzen dugun hirian, umea dauzkaguna behintzat bertako horrelako atrakzio parkeak eta bisitatzea, egun baten, ondo egoten da. Hemen Angersen terra botanika daukazue. Europako naturari buruzko parke tematiko handiena eta bertan zuen umeak ondo pasatzea aparte ikasi ingo dute. Beraz, plan bikaina. Terra botanika deskubritzen Boris Bagek lagunduko digu. Bertako langile eta botanikariak. Hemen daukaten guztia denbora gutxian ikusi eta zautzeko, norbaiten laguntza beharko baitugu. Baina zuek, hoberena, egun osorako bertara etortzea, eta zuen kabuz dena ikustea duzue. Parkea hainbat ataletan banatuta dago. Eta munduko hainbat tokitako landarediaren espezie mordo bat erakusten digu, jolas, atrakzio eta hainbat erakustokiren bitartez. Toki ikusgarrientako bat bertan daukaten gela virtuala da, non soinu, mugimendu, haize, ur eta beste sentsazioen bidez, munduan zehar bidaiatu zuten lehen botanikarien esperientzia kontatzen diguten. Hemen, minutu pare batean, Amazoniako oianetik, Borneoko oian batera salto egiten duzu, eta gero Australian agertzen zara. Horretarako, berotegi antzeko erraldoi batzuk dituzte, eta bertan, landare horiek bizi diren inguruko klima mota imitatu dezakete. Landarez gain, tokian tokiko intsektu eta hegazti batzuk ere badituzte hemen, polinizazioarekin laguntzen dietenak. Alors ça c'est ma plante préférée dans le parc. Gure egidaren parteko altxorrik berezien ezautzeko, milioika urte batzuk atzera egin behar izan dugu denboran, eta munduko landare espezie zaharrena dituzten atalera joan behar izan dugu. 200 ans et c'est aussi l'une des premières plantes que j'ai expliquées aux visiteurs. Et c'était très émouvant pour moi puisque je revenais de voyage. Donc c'est mon petit coup de cœur ici. Parke honetan ez dago aspertzerik. Hemen, ikasteaz gain, jolasten ere tarte polita pasa dezakezu. Eta ez pentsa, umeentzako edo gaztetxoentzako tokia bakarrik denik hau. Hemen, adin guztietako jendeak berdin gozatzen du.